Don kikilikon. Pitirrin txori tiki-tikia zen. Gau batez, bere amak zera esan zion. Pitirrin, bihar goizean arbolatik salto egingo duk. Lehenengo aldiz, egan egingo duk. Oso beldurtu zen Pitirrin. Gau hartan ezin izan zuen lorik hartu. Pentsatzen zuen, egan egin ordez, lurrera eroriko zela ziztu bizian, eta mokoa eta egoak hausiko zituela, eta bere amako ospitalera eraman beharko zuela. Ezin izan zuen lorik egin gau osoan. Urrengo goizean, prestatu zen Pitirrin salto egiteko. Bere amak egoak igurtzi zizkion, eta mokoaz plost bultzatu. Bere burua aidean ikusi zuen lurreran zabiatzen, baina egoak zabaldu zituen eta egan hasi zen. Oso zoriontsu sentitu zen Pitirrin. Bere amak arbolatik irrifarrez begiratzen zion artean. Kaixo lagunok eta ongietorriak gaurko honetan ere Dondonkikilikonera. Iruditzen bazaizue, lagun gaitzazue gaurko honetan, gauza dezente ikusteko aukera izango baituzue. Lehengo programan, aurreratu genizuen, programak zenbait aldaketa izango zituela, eta gaur horretan saiatuko gara, denak ez dira hemen egongo, ikutu batzu izango ditu Deuruzonek, eta etxeetan pintaketa lanetan ari direnean, edo paretak enpapelatzen jarruten zaretenean, bagizue, gauzak bat bestean astu xamarrak izaten direla, eta gaurkoan ere horrela izango ditugu. Eraberritzea Dondonkikilikonen eta Deuruzon parte horretan gero ikusiko dugu. Eta iaute garaian gaude, hori egia da, eta kale eta etxeetan izango da iaute inguruan prestakuntza anitz. Aurten ere iauteriak eta zertaz mozorrotu gabe. Ui, beira, Fermintxo, nire kutxurro, eta zuzertaz ari zara. Amatxo, etzera lanteratzen. Horako peluka honekin eta sudur gorri honekin, zen mozorra aukiko dut, mirrirena. Baina ze fantasia daukozun, Fermintxo. Amatxo, eta ez duk nondik atura dezu katularru urtero hori. Fermintxo, hau ez da katularroa. Hau markesa papera egiteko jantzi dudan fularra da. Fularra. Doktore askoa gainera, Ez aldago bani doktore markesa baten moduan. Bai, ama. Bai, Serafina, zu beti oso dotori izan zara. Eta zu beti txatxu. Baina nola liteke mozorrotu gabe tortzea. Aunque sea Fermintxorekin batera etortzeko txiribitonez mozorrotu izan mazina edo. Oixe bestik ez Amatxo, baina nola jantziko da txiribitonez aitatxo guztiz argala eta txikia eta itxusia data. Arrazei. Ez dako bat indarrik. Aizue, ni bada inauterietarako mozorroa prestatzen ari nahi. Bai? Bai? Eta zertaz mozorrotu behar duz? Katakumezala. Ze gauzak eraten dituzura, Amatxo. Agina behira jazu zertaz mozorrotu behar. Gixasia. Badakizue, nola mozorrotu behar dudan nire burua. Zertaz, botazak? Gizon indartsua. Ze ideiak dituen aitak, ez da? Zura alduzu berritxo gizon. Gizon indartsua. Gantxe seko. Serafina, zu beti emakume sendo eta indartsua izan zara, ez da? Bai. Nauzula altxatzen. Ez zaitu altxatzen. Seguro baia,
gaurko batian. Nik ez dut bat, zer. Baina horrela lepatik helduta ez, esan nahi nuen begira, zuk, kendu zazu hau. Eta eskumana nire bizapetan sartuta, nauzula altxatzen. Ez dut batxako, ikusi zango. Segi, kirimak egiten dizkidatzu. Ez nauzu altxatzen ikusten. Eta zer, ez dago mundu osoan horrela altxatuko zaituenik inor. Nola. Ez hoxe. Nik altxatuko zaituz. Zuk? Ni? Bai, nik altxatuko begira. Bitxo. Hemen gaitik gainera. Ikusten zazu. Baina, txatxu horrek zuk ni. Zatu Serafina, zatu. Begira, bat, bi, eta hirua. Ai, Serafintxo, jetxina zakementik, socorro! Baina, Serafintxo, nondik atera dituzu horrelako indarrak? Ariketak egiten, gimnasiak egiten. Zein darra duen aitatxok, Kontxo, ariketak? Serafina, erosiko aldeirazu inauteritarako kapa gorria Supermanez janzteko. Bai, Serafintxo, oantxe erosiko dizut. Oantxe bertan, oantxe. Oraintxe joango nez eroste. Bai, Serafintxo. Supermanez. Oso ondo, aitatxo! Oso ideiak dituzun! Aitatxo! Orain emango dizkidazu zu laguntzeagatik agindu zen izkidan txamponak. Bai. Fermintxo. Ze? Eta zer egin behar duzu txampon hauekin. Zer egiko dut, aita! Olako sudurrakin eta olako peluka izan ondoren mirrik dituen zapata handi batzu erosiko ditut.
Azen olako jendea daukaguna zenbait etxetan eta iauteri kontobekin ze gauza datozen. Duela astebete aipatu nizuen Deuluzonen aldaketa zenbait izango zirela eta salsa eta pika zeintzu izango ziren hori iratxoen bitartez erabaki ahal izango genuela. Eta hori egingo dugu, orain dela 2 aste gurekin egon ziren Zumarraga urretxuarrak eta beraien iratxo modura ona etorri zaigu Amaia. Kaixo Amaia? Kaixo. Eta gaurko lehiakide berriak, Ordiziarrak eta Lazkaoarrak hor bada tanden berezi xamar bat, hoien ordezkari Iraia etorri zaigu. Kaixo Iraia? Hola. Gaurko honetan lehen da bizi abestu ingo diguzu, ezta? Ea nor hasiko da lehen da bizi? Amaia? Ea ba. Atorra, mutiletxera, gaztaina, simelan jatera, gabon gaba, ospatutzeko, aita denda, maren ondoan, ikusiko dit, aita parre, ezka amaren pozauza ginen, erarion muti, aurreko da bolinari, gaztainak erre arti, txipli txaplapun, gabon gaba postiki, ondezagun. Oso ondo. Eta orain, Iraiaren txanda? Ikusian, teiatu gainean, kristona berea, diziklo batean, trompa bat aurrean, isatxatzean, ja, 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 elefante bada. Txauko. Ara gure elefantea. Ara. Hau etzen, zure elefantea hau altzen. Txibiton? Tira, ba, zorrotxo bat, kaixo Txibiton. Ondo abesten dute, ez da, primeran. Zorrotxoak arri duk, ez da? Begiak ez tali? Ea, zein talde izango den salsa eta zein pika. Amaiaren taldekoak, joan zen, oain dela 2 aste gurekin egon ziren, Zumarra urretxukoak, salsa taldekoak izango dira, eta besteak pikakoak. Hola, Txibiton, hori ere bai. Jesus, ze ederki. Zeinen ederki. Txalo bero bat, Espera mereziduta. Tira ba, laizter alde ingo dugu Deuluzonen barrena, baina lehen da bizi aurrekoak ikustagun. Gorroto ditut, inauteriak! Jai hauek, inozuentzat besterik ez dago da! Gorroto ditut! Mokitxualakoa! Garra marro zikina, erakutsiko dianik, jende nagusiari iseka egiten! Bego lasai, kapitaina, iauteriak dira eta mundu guztia pozik dago! Inauteriak inozoentzat egin daude! Eta niri etzaizkia bat ere gustatzen, gorrota egiten dizkia! Ez, kapitaina, ez! Jende guztia oso pozik dago eta oso lai eta bromak egiteko gogondiarekin! Nik ez bada, nik ez duk blomarina, esatia bada! Inozoentzat, utzin ezak pakean! Aldi, utikan! Egitan etzaizkiola batere, ezertxerez gustatzen iauteriak! Ezertxerez gustatzen! Kizkila, kabusa, nazkantea, hande! Pakean uzteko esan dia! Otxo! Kapitaina! Lanperna, hande! Baina beretan esate dio, etzaio bat ere gustatzen
Neri ez zaizkida broma gustatzen, neri ez zaizkida txantxa gustatzen, neri ez zaizkida farra gustatzen, neri ez zaizkida alaitasuna gustatzen, neri ez zaizkida poza gustatzen, ni erroge kapitainan hau munduko piratarik handiena eta autino zapokea. Ba, ze pena, kapitaina. Ze, hemen daukadan hau, ba ez zite zertarako balio honek. Nire gurasoak ere ez dute joan nahi, eta dionez, jende nagusientzat bakarri balio du. Begira, Inauterin jaiak, Excelsior hotelean, festan emango dira langostak, kabiarra, urdaiazpiko bokadilloak. Baina inork ezingo du aprobetxatu, kapitaina. Mutiko, zuen sinistiko lehen esan dako alta. Zer? Lehen neri inauteriak eta gustatzen ez zaizkidanik. Bai, gustatzen zaizkio. Jakina inauteriak deno jartzen gaituzte bromati eta txantxotik. Eta broma gustatzen zaizkio, kapitaina. Ikaragarri gustatzen zaizkidak. Ba, broma gustatzen bazaizkio, gauza bat egin genezake, guazen bromak egitera eta ondo pasatzera, ados? Eta zergatik ez didak txartel hori ematen. Bai, emango diot, baina lehen da bizi gauza bat egingo. Ni mirri izan orde, izango naiz, zaldun bakartia, eta berorri izango da nire zaldia, nahi du? Ni zaldia? Bai. Baina gero txartela. Bai, emango dio txartela, jarri kapitaina. Bai, baina jarri. Eta orain, arre zaldia, arre, erasora, arre. Ai, txandan pasa berditu guri auteriak. Zuen esanetara, hauxe da Deuluzon, eta taldeak erabakita dauzkagu, beraz, Deuluzon berezi eta berri xamartu honetan, salsa taldean, Josune, Jesus Mari eta Juanita. Txalo bat, merezi dute, ezta? Duela 2 aste egon ziren salsa taldekoak gurekin. Eta pikakoak ditugu berriak. Estrenoa dute gurekin, eta bertan Ander, Aitor eta Agustin. Txalo bat. Garbi da, azken hauek afizio gogorrarekin etorri zaizkigula, eta ikuste zaun afizio eta ofizioarekin zer egiten duten gure Deuluzon honetan. Esan dizuegu berrikuntza batzuk badirela, eta horietako bat orden aldaketa txiki bat izango da. Orain artean aurrak parte hartzen zuen lehen da bizi, eta orain aldiz 3 parte hartuko duzue. Lehen da bizi, helduaren galderak egingo ditugu. Eta, ojo, aztibili, helduaren galderetan, zuek aukeratutako gaiaz, 6 egingo baitizkizugu, 2 aktualitateaz, edo zein gaietaz aktualitateaz, eta beste 2 Euskal Telebistaz. 10 galdera izango dira, 6 zuek aukeratutako gaiaz, 2 aktualitateaz, eta azken 2 Euskal Telebistaz. Juanita prest, ezta? Zurekin hasiko gara, eta barka, Iparragirre gaia zen eduzuk, ezta? Oso okerrezpa naiz behintzat. Tira ba. Heldi zaiogun gaiari. Karlista gerran, Iparragirre hainbat aldiz zauritu zuten. Nongo bataliatan? Bataliaren bat, esan. Arrigorriaga, Kastrejana edo Mendigorrian izan zitekeen. Parisen soprano famatu batez maitemindu zen Iparragirre. Nor zen soprano hau? Carolina Duprez. Zuzen. Nola izena du Gazteiztik hurbil dagoen aireportuak? Foronda. Foronda. Iparragirren kantu baten izena hauxe da. Nere maiteari nola hasten da? Hain ere zoragarria. Ume eder bat ikusi nuen Donostiako kalean. Tu eres mi estrella, tu mi sol, descendida de entre Los Ángeles. Iparragirrek gazteleraz sorturiko kanta bakarra dugu hau. Ze izenburu darama? Ziria. Ziria, noski.
Non konserbatzen da oraindik Iparragirreren gitarra? Gernikan. Gernikako juntetxean, zuzen. Ze baserritan hil zen Joxemari Iparragirre? Sosobarro itxason. Zozobarro itxaso edo txiki baserrian. Zuzen. Zemat urte bete ditu aurten Euskal Telebistak? Bost. Bost. Erki, zuzen. Zeintzu dira azken aldi honetan bat egin duten bi banketxe famatu? Banko Bilbao eta Bizkaia. Banko Bilbao eta Banko Bizkaia. Zuzen, eta azken galdera, nork aurkezten du Euskal Telebistako banan-banan saioa? Nola izena du? Polonio gure launa handiak, noski. Guztira lortutako puxtarriak 7 dira, lehen ez dizu eta aipatu, baina galdera bakoitzeko, erantzun zuzen bakoitzeko, puxtarri bat eramango duzu, ez orain arte bezala. Eta Agustin Linazasoro, kexo, baleak eta beraien arrantza izango da zure gaia, eta lehen esan dugun bezala, aktualitatea eta Euskal Telebista. Talai gizona edo talaiaria zer da? Bai herrian edo bai itxas zabalean, balea begiztatzeko erabiltzen zen gizona. Zuzen. Zer denboralditarako kontratatzen zen talai gizona? San Martinetik martxo aldera. San Martinetik martxo bitartean. Zuzen. Zer lege edo ordenantza nagusi zeuden baleinketa arautzeko? Kofradiek antolatzen zuten guztia. Bai, baina bazegoen lege oso garrantzitsu bat balearen arrantzara joaten zinenean. Zein? Ez dakit lege asko zeuden. Bat zan, herri bakoitzak arrangune berezi bat zeukan. Eta hortik kanpo ezin zuen arrantza egite. Zuzen. Elizari eskuarki balearen ze parte emate zitzaion? Balearen mia. Mia. Francisco Francok balea harrapatu zuen, denok dakigu. Zein euskal santuren izena zuen ura harrapatzeko erabili zuen trainerak? Ziria. Ziria. Azor, itxasuntzitik zaturo bai zuen. Harrapatu bai zuen. Euskal Herritik urrun, ternua, edo Groenlandia aldean, euskaldunek harrapatzen zuten baleari ze izen jarri zioten? Sardako balea. Sardako balea. Eta zein izan da, zein da potxokiak jan nahi izaten dituen gaiztaginaren katua? Ze izen du katu horrek? Potxokiak janez ibiltzen den katu horrek. Nor da Gargamelen katua? Azrael. Azrael. Tira, bale. Euskadiko 6 orduak zein txirrindularik irabazi zituzten? Kabestani eta Freuler. Eta Freuler, zuzen. Amatinoren oraingo programak ze izen du? Laino guztien azpitik. Gainetik. Laino guztien azpitik eta? Sasi guztien gainetik. Gainetik, laino guztien azpitik eta sasi guztien gainetik. Azken galdera, Oskorri taldeak zenbat urte bete ditu aurten? 15. 15 urte. Beraz, 10 puxtarriak. Galdera guztiak zuzenak izan dira eta 10 puxtarri pikarentzat. Eta gaztearen frogara gatoz. Gaztearen froga honetan aldaketa txiki bat egin dugu. Oraingo honetan gurekin parte hartzen duzuen gazteok, saltsa edo pika, bietan naiz batean edo bestean, izkiak ala zenbakiak froga aukera dezakezue. Gaurko honetan suertean gara, bi frogak ikusteko aukera izango baitugu, gure lehiakidek horrela aukeratu baitizutuzte, Jesus Mari Garraldak zenbakiak aukeratu dizkigu, eta pikako laguna berriz izkiak aukeratu dizkigu. Iruditzen bazaizue, has gaitezen Jesus Mari, zenbaki frogarekin. Ea, gauzak txukun egiten dituen. Eta zenbaki ditugu. Esplika dezagun momentutxo bat, mesedez. Hemen zenbaki dauzkazue eta emaitzak. 3
hiru operazio dira, eta zuek matematika ikurrak jarri beharko dituzue tartean, emaitz hori irten dadin. Horretarako, 45 segundu dituzue, eta 10 puxtarri trukean. Konforme? Ederki ba. Listo, ikus dezagun, 7 gehi 6 ken bost 8 zuzen, 6 bider lau, 24 gehi bost, 29 zuzen, 9 zati 3, 3 gehi 3, 6, zuzen beraz! Amar puxtarri gehiago beraz salsa taldearentzat eta Aitor Zubiarrain ire txanda. Aukera dutako berriz, izkiak dituk, ikustagun izkien froga nolakoa izango den. Hona hemen 3 hitz multzo, izki multzo barka, eta 4 izki hoiekin hitz bana sortu behar duk. 3 hitz egongo dituk hemen. Nahastuta zeudek, baina hitz bat sortzitekek, bat bera bakarra, 4 izki hoiekin. Hementxe beran dauzkak izkiak, repuestoak, eta ea osatzen dituan hitz hoiek. 45 segundu. Denbora joan zaigu, eta erantzuna bat bakarra izan da, beraz, 10 puxtarriek ez, baina bakarra genuenez, 3 puxtarri pika taldearentzat, eta ikustagun nola zen froga. Rifa noski ez da euskalitza, errifa izango zatekeen, eta ifar izan ziteken, ezta? Horrela bai. Eta beran berriz, euli, beste hitz bat genuen. Horrela, listo. Zeingo dugu, 3 puxtarri pika taldearentzat. Eta orain aurron txanda da. Gaurko honetan aurroi froga bakarra ipiniko dizugu, baina espero ezagun datorren astetik aurrera froga 2 jartzea posible izango dugu labintzat, hori uste dugu, eta horretan gaude zehatz-mehatz eta tinko lanean, gero bigarren froga bat, habilidade froga bat egin dezagun. Gaur dena den, ohizko moduan froga bat ipiniko dizugu, eraikuntza bat izango da, eta goiti berajetxiaz herri baten izena sortuko zaizu. Konforme? Ea ba, suertei badukatzun. 30 segundu. Soraluze. Soraluze. Eta noski 10 puxtarri gehiago saltsarentzat. Pika taldera jo behar dugu orain, eta antzeko zerbait izango dukik, ikustagun zein Euskal Herriko herriren izena agertzen den. Denbora. Denbora joan da, azken aukera bat ez dakik, ezta?
Elizondo genuke hitz zuzena. Behar bada, tikimikitan oso zaletua den norbaitek esango du Elizondo ez dela herria auzoa dela eta diskusio egiten ez gara sartuko, tira. Baina puxtarria ikus ditzagun, talde bakoitzaren puxtarria. Salsa taldeak 27 puxtarri lortu ditu orain artekoan eta pikak berriz 13 puxtarri. Guzti hauekin Laister beste froga batetara pasa behar du. Azken frogara hori bai izango dela orain artekoen tankerakoa. Txalorik egiten, Serafina? Zer ba? Nork agintzen du txalo egin behar dela? Inork ez? Hortaz? Baina mutiko horrek hain ondo egiten duen ezkero, txalo batzu merezi ditu iruditzen zait. Ara, nahi ez zait iruditzen. Zera, Rubio horrek hain ederki egiten duenik. Zera, raio. Amatxo, niri oso gustatzen zait, Jaime, iruditzen zait oso aurketzaile ona dela. Eta lehiakideak ere oso ondo egon dira orain arte, Bai, Fermintxo. Ui, nire kutxuno. Ui, nire lastona. Zerran gustatzea altzaizu. Neri, karaga. Hau da isilek. Serafin. Ez aidazu, Fermintxo, zure. Baina, Serafin. Tuko. Ui. Fermintxo, ez aidazu. Zuri, non kikilikoneko lehiak eta gustatzea altzaizu. Izugarri gustatzen zait, Amatxo. Batez ere, badakizu zer gustatzen zaidan. Lehiakideak puxtarri pilo bat irabazi dutenean, apostu egin eta dana galtzen dutenean. Oixe, Fermintxo, jakina. Hala, gozen txalo egite ozen. Serafintxo, txalo iteko ba, alperrori. Hala, txalo deno, gozenki. Ai, zer guapua de mutikuei. Ikusi duzuen moduan, lehen atalean puxtarri kopuruak gutxitu egin ditugu, eta azken atal honetan, habilidade froga honetan ere, puxtarriak gutxitu egingo ditugu. Orain artean 35 puxtarriren kontua izaten zen, eta hemendik aurrera 15 puxtarri eramango ditu, guzti hau ondo egiten duenak. Gaurko froga, bai salsa eta bai pika taldearen froga, kortxuak eta enboteliatutako botilak izango dira. Enboteliatutako botilai kortxuak kendu beharko die batak, besteak sakakortxo horretatik kortxua kendu, eta azkenekoak kortxua berriro ipini botila guztiei. Lana lehen bailen amaitzen duenak 15 puxtarri izango ditu. Eta Fermintxok esango lukeen bezala, bere osaba txirrik esaten zuela, 1, 2 eta rau!
gauzak nahikoa argi daude, 5 botilen aldearekin salsa taldea irabazle. Gaurko honetan. Salsako lagunak datorren astean gurekin izango ditugu berriz, eta Puxtarri zenbait izango dituzte, 27 gehi 15, gaur 52 lortutakoak, eta orain dela 2 aste gurekin egondakoan 73 lortu zituzten, beraz guztira 115 Puxtarrirekin datorren astean salsa taldea. Eta afizio bikainarekin etorri diren arren, hementxe utzi behar dugu pikako lagunak. Etorri, Ander, lasai. Pena, Ander? Piskat. 5 botilen aldea zen. Dena den esan diate pixkat aserretu egin zela zeure buruarekin edo, lehen froga ez duzulako atera, ez da, Ander? Bai. Lasai, gizona. Ez, gauzak alik eta ongien egin dituzue, oso ondo, eta gainera hemen gauden guztion, txalo bero hau, pikat aldearekin. Ander, 13 Puxtarri dauzkazue, orain badakizu apustu egiteko aukera daukazula, apustu idatzi, nahi duzuna, eta tira. Ondo estali, mesez afizioa isil bedi, momentu batez, eta ikustagun txirrimitoiak ze eskaintzen digun. Hortxe? Lastima orain artekoa bintzat, lastima orain artekoa. Dena den, etzeuen ezer, baina txiribiton hortzen, txirri etzen falta, eta mirrire hortxe genuen. Ikusi beharrekoa, apustuak ze eman duen. Lastima, honetako lastima. 13 Puxtarriak oso osorik, eta apustua utxean geratu zaigu. Txalo bero bat. Ander, bene-benetan lasai hartu, lasai hartu. Hau jokua besterik ez da, eta Puxtarrik ez duzu irabazi dituzue, baina traste honek hankaz gora bota ditu, nik gero oparitxo batzu ingo izkizu eta programaren amaieran. Konforme? Lasai hartu, motel, lasai. Eta guk orain zera bat ikusi behar dugu, pasarte Mozart egin geunden, horixe. Mozart konposagile bikainaren berri eman die Mirrik, txirri eta txiribitoni denbora galdu batean. Mozart dela medio liluraturik gure lagunak bere garaira abiatu dira, baina Japoniarren makina erabili eta lehendabizi Afrikara iritsi dira. Eta gero, azkenik, Bienara. Bienan lehendabiziko lana Mozart non bizi den jakitea. Eta gero... Mozart, hemen da. Zitan, erreverentzia. Baina, zertan ari zarete? Erreverentziak egiten? Bai, baina zergatik. Mozart esan da tipo importantea. Oso importantea. Horixe bada, gero eta tipo importanteagoa, gero eta erreverentzia handiagoa. Mesedez, Mirri, txiribito. Zer? Txirrin! Baina, zertan ari haiz? Txirrin! Baina, Mirri, baina jakin aldaiteke zertan ari haitzen. Zaudet isilik. Ateatzean hortxak entzuten dirata. Zarete ba, gizon mozorrotuaren lagunak izango. Ix? Azkar, aurrera. Hau hotza. Bai, oso hotza da. Negu hau. Eta ez dut etxea berotzeko dirurik. Lehioa isterik baduzu bainepen?
Horixe nahiko nuke nik ere. Atzo saldu nuen. Papera erosteko. Papera? Ea papera jaten ote duzun. Ez, nire musika idatzi ahal izateko. Goazen saloira. Mozorrotuen lagunak ez pasarete. Nortzuk zarete zuek. Gu, txirri, mirri eta txiribiton. Euskal Herriko pailazoak. Pailazoak. Oso gustatzen zaizkit pailazoak. Eta zertara etorri zarete? Zertara etorri garen? Zu ezagutzera, zure musikak lilurratu egiten gaitu. Zoragarria da beretan. Txiribiton, asetuta usten du zure musikak. Azkenan ulertzen hauten batzuk. Orain ez da inor nitaz gogoratzen. Madarikatu. Mozorrotu madarikatu hori besterik ez. Aizu, barkatu baina, nor da mozorrotu hori? Nik aldakit ba. Mozorrotu ditoa. Orain dela 2 aste azaldu zen. Ni ohera sartzekotan nengoen. Eta... Zer nahi duzu? Nortzara zu? Ez galdetu, Amadeus. Hartu diru hau. Obra bat idaz dezazu nahi dut. Musikal obra handi bat. Rekien bat. Rekien bat? Hori hitzat egiten den musika da. Ixo! Rekien bat. Musika zerutiar bat. Oso ondo ordainduko dizut. Datorren astean itzuliko naiz partitura nola doan ikustera. Aitio? Oso ondo ordainduko dizut. Beldur jotanago. Eta itzuli altzen. Joan den astean, gaur tokatzen zaio etortzea. Ginorauak, kakati! Kontxo, hemen geratuko ez. Niri defendatuko haut. Zare kontxo. Aizu, Mose. Zuk ez duzun bat ere beldurrik euki behar. Begira, nik erakutsiko dizut, mozorrodun hori etortzean, nola jokatu behar duzun. Balduzu hemen nonbait, mozorroren bat. Bazteko, bai? Begira, txibito lagundu. Zuk pentsatu, ni naixela mozorroduna. Eta ona etortzean, nik erango dizut nola jokatu behar duzun. Ni natorrenean zu beldurtzera, zuk, jona esazu buruan nola, pomba, jo! Gizona! Zer uste duzu, hau txiki bat naizela? Ez dakizu hendik mirri naizela munduko pailazo hori politena eta sendoena? Ai, Moser, musikaz esko dakizu, baina pailazoen gain gozo gutxi. Fuerteago, jo, Venga. Buu! Oye, ¡haz, Moser! Gindartzuago, Tipo basatia. Alderantzez egingo du. Farreta sepor. Jantziz daitez moxorraz. Horixe. Eta nik erakutsiko dizut nola estan bat ere beldurtu behar. Zu baldin basea mozorroa, eta ni baldin manaiz Mozart, zu jato zenean, kusiko zu nola naizen beldurtzen, Satoz, ni hemen nago txentxe potente. Ara, ausartaz dena. Xuste manziak. Barato, baina ezin diot, jo. Berak ekartzen dit dirua. Begira, zoaz eta iriki jozu. Gu bitartean hemen garatuko gara espioitzan. Eta joaten denean gu atzetik dago gatzizkio, eta honela jakingo dugu norden. Zoaz beldurrik gabe. Baina ez bakarrik utzi ez. Lasoi! Orain gu hirurok gauden isilik, txiribito, atera hortik. Eta entzun dezagun ea zer diote.
Ona, oso ona. Baina oso mantxo zoaz. Ezin dut askarrago. Oso gaixo nago. Sukarra handia dut. Tori diru hau. Eta laizter itzuliko naiz. Orain guazen haren atzitik. Hortzak dantzan zebiskirak, eta hangak erortzeko xorian juskeat. Entzun, txiribitaren bozina ere dardarkazeo. Tira, guazen. Suerte ona izan zazuen. Ni hemen geratuko naiz. Oso gaixo nago. Zaude lasai. Harrapatu eta mozorroak kenduko diogu eta ez zaitu inoiz gehiago kezkatuko. Lasai, Amadeus. Eskerrak elurrak gelditu duela. Etzekiaton eskero, hotzez ala beldurrez nagoen dardarka. Begira, Andoa, harrapa dezagun ies egin dezamoino lehenago. Tira, guazen, agur. Gero arte, Amadeus. Eskarik asko, tagur lagunok. Suerte ona izan. Beharrezkoa izango duzu eta. Begirean aurrean, ikustalduzue bidea. Bai! Buelta eman eta gaztelurantz doa. Handik joan dela gure mozorro duna. Gaztelua! Nolako beldurra, txiribiton, gaztelua! Aizu, ez zaitezte horrein kokildu, Begira, gauza bat egingo dugu. Zuek jarraitu zazuen mozorro duna, eta nik ba ezpa ere, atzeko atetik ies ez dezan, beste aldetik joan gonatzaio. Ados! Beste remediorik ez badago? Tira ba! Ez dut musika jotzeko balio. Nahi sekula artista bat izango. Mozart hori berriz, ume lerdorrek jo eta idatzi ere gaingerutsua bezala egiten du. Baina izan dudan ideia geniala horrekin. Mendeku hartuko dut. Hain diru gutxi dauka, eta hain izuturik dago. Bere musika saltzeko gauza dela. Eta nik nire izena jarriko dudala, baina ez daki. Eta mundu guztiak nirela dela sinestuko du. Nirea. Geniala banintza mirestuko naute. Ni ualze kontea. Musikagileri genialena izango naiz. Edo hori pentsatuko dute behintzat. Hau, sustoa. Txiribiton, berriro horrelako puskarra botatzen baldin badut, ikusiko du nola kostikada emango diaten iripurdin zikin esante horren herriaren erdian. Ze, ustela puskarra izan? Trumoia izan dela! Horrek uste ni tontua naizela. Za uste duk ez ditu ala puskarrak eta trumoiak bere izten? Trumoiak izaten ditu txiki-txikitxoak eta ire puskarrak izaten ditu magnifikoak izaten ditu. Egia hauen, trumoiak. Txiribiton? Amorea! Txiribiton, honelako egoeratan, korajea behar diagun. Txiribiton, honelako egoeratan, bihotz gogorra eta indartsua behar diagun. Txiribiton, balentria behar diagun. Eta orain, guaxen gaztelu barrura txirri honezkero iritxea ongo dugeta.
Ara, beste trumoiren bat. Eta datorren astean ikusi beharko Mozarten historia hau zertan amaitzen den. Aste honetako zuentzako galdera, honako hoxe izango dugu. Mozarten izena zein da? Nola izena zuen Mozartek? Hori izango da aste honetan egingo dizuen galdera, eta zuen erantzunak Zirzart Txirrimen eta Txibitonen diskoaren truke, Don Kikilikon 625 postagutxatila Donostiara, beti bezala. Eta gaurko honetan hementxe amaitu dugu. Amaitu dugu, sariak erakutsi behar dizkizu guri bai. Gaurko sariak merketu egin zaizkigu, puxterriak merketu egin dira, eraberritze honekin eta sariak lortzeko puxterri gutxiago behar dira, esate baterako ifikatea inpreziatua zena eta horlako kontuak, 40 puxterretan eramateko aukera bada gaurkoz. Eta Ander, zuen agurra da, beti bezala Txirrimen eta Txibiton irudiak eta liburuak eta txokolateak eta guzti hori, eta ez nuke nahinik zuek hemendik gusto txarrez joan zaitezten, zuerteak horrela erabaki duelako, eta ez dakit, produktoreak onartuko didan, baina behar bada eskaparatea handi honetatik, saririk merkenetakoa, baina zertxo bait aukera ezaket. Irratik asko hauexek izan daitezke Ander iretzako. Aiba, eta beste gauza guzti horiekin zuentzat. Ondo segi, eta egun ematean Lazkao aldera joaten bagara, zertxo bait hartzera gonbidatuko gaitu, ezta? Erki da, guztioi, aio eta atorren astarte.